gaurkoan irabazi duzuela, zer moduz ikusi duzue zuen ekipoa? Ekipoa atzetikan lanen oso ondaitua, eta bueno, aurren gaur eukido jokalari bat oso aukerak sartu dituna, eta bueno, bastante txukun ibili da. Egia esan, azkenengo aldin jokatzen eginenakin konparatuta nahiko ondo, ez? Azkenengo bi partidu, hiru partidu oso txarrak inditeu, ondo eginan entrenatzen, eta bueno, entrenatzen ahirean maila berdine jokatu dugu, osea, espero genuen gehiago eman genezakela, eta ondo. Hasieratik aurre egin duzue, ez da? Bai, hasieratik egin ja hasieran partzial txiki bat indiogu, gero behiek etorri zaizkigu baina, baina bueno, deskanso aurretik egin ok teknika bat eta ondia, eta bentaja pixkat hartu dugu. Eta gero ja bukaeran ja beti aurretikan eta hola beti hobeto jolaz. Bagenekin ekipo fuerte azala, gu baino desente gorago sailkapenen, baina bueno, etxe normalen naizta gu baino gorago, ba, bueno, gerra emate jo ez. Eta bueno, dituzte pare bat jokalari oso on, pentsatzen genuen ba, bagenekin zer zuten, eta bueno, bai, jokatu dute beti jokatu duten bezala. Baina bueno, irazita kontu. Eta denboraldia zer moduz dijoa Tolosakoentzako? Bueno, aurten zaila azkeneko urteetan bezala, baina bueno, orain ja hemendikan 3-4 partidu eta deszensoko fasea jolasten hasiko gara eta urtikan aurrea bai ja beste gauza bat izango da. Hori ja partidu guztik importanteak izango dira eta hori ja egurrengoa. Benetan importazio egun partidua da urrengo astekoa, dala beran sartuko antalde bat eta orduan gainea etxen jokatuta hangaldiun genuen irabazi beharrekoa da nahita nahi ez. Irabazi, baina nola ikusi zuzue zuek partida? Bueno, bagenekin partida zai izango zela, Tolosako partido guztik beti zaiak izaten dira, ez dira oso errezak hemen gutxitan irabazi dugu, eta hala izan da. Eta gu oso motel hasi geha, eta azkenean, ba, azkeneko markagailua 5 puntu bat indik ustez, hasieratik arrastaka jonga partida osa, eta arratik galdu dugu azkenean. Ekipoa nola ikusi zuzue? Bueno, liga hau oso berdintsua da. Tolosak ez dauke hain beran dau 5 partido gaurkokin 6 partido irabazita dauzke, baino goran egoteko ekipoa dauka. Ba, ikusi dugu partido oso berdintsua izan dela eta beraiek 84 puntu sartzen balin badu etxen, oso zaila da berai irabaztea. Normalen gutxiko sartzen dituzte, baino gaur ezin ikusten izan da. Ez dugu ondo jolastu, eta Tolosak kanpoko hiruko sartu ditu asko eta azkenen ez dugu ondo jolastu, eta galdu dugu. Eta zuen denboraldia nola dijoa? Oso ondo, bueno, 9 partidokin goian gare, gaur behar ditugu 10 edo 11 goiko fasean sartzeko, baina ondiokan 4 partidok gelditzen dizkigu, partido bat edo irabazitan ikustet goian ongo gehala. Hirugarren agindua zen, eta partido bat irabazten dugu ja azkar, eta igotzeko fasean sartzen geha, eta ja denboraldi osoa lasaiago jolastuko dugu.